pasatu dira oraingo hauteskunde hauek baita ere, eta hauteskunde guztietan bezala, bueno, zerbait nabarmendu da, ez? Eta oraingoan zer da nabarmendu dana? Ba, Bildu izen da hori. Bildu izen da oraingo leherketa. Herritarrek saritu egin dutela Ezker Abertzaleak izandako konpromisoa borroka armatuaren bukaeran eta bake prozesuaren alde egindako apustua, eta bestetik bueno, argi dago metaketa soberanistarenak ere funtzionatu egiten duela eta horrek ilusio bat sortzen duela herritarrengan. Eusko Alderdi Jeltzalea izan da berez garaile hauteskunde hauetan, beste askotan moduan Eusko Autonomia Erkidegoan behintzat, ezta? PSE aldiz galtzaile izan da nabarmen, Espainian moduan hemen ere galtzaile nabarmena atera da, hainbat arrazoirengatik, ezta? Baina galtzaileena bera atera da. Eta PPek ba osta eutsi egin dio bereari, eta bestetik alderdi txikiak daude, Aralarrek, Amaika batek eta Eskerbatuak emaitza txarrak izan dituzte, aitortu dute gainera hori, eta bueno, etorkizunari begira osnarketa sendoa egin beharko dute. Oso zabali daude akordioak, biztan da, ondo azpimarratzen ari da ideia hori, edozer lortu daiteke, aliantzen eremu hau oso zabala izan daiteke oraingoan. Bueno, egia da zaila ikusten dela baita ere Bilduk akordioak izatea, bai Eusko Alderdi Jeltzalearekin eta bai PSE-rekin, azpiegituren arazoak eta beste hainbat arazo daude hor. Udal askotan hala ere lor dezakete akordio maila bat Bilduk eta Eusko Alderdi Jeltzaleak. Hor eman daitezke, baina instituzio handietan gaur-gaurkoz gaitz ikusten dut. Eta Nafarroari dagokionez, ba, argi eta garbi esan behar da UPN-ek eskuinak oso ondo eutsi diola PP-ren zatiketari, eta bueno, bestetik azpimarratu behar da nabarmen baita ere abertzaleek izan duten gorakada, inoizko emaitzarik onenak lortu dituzte. Uste dut Nafarroan abertzaletasunaren eremuan azpimarratu behar direla zenbait gauza. Batetik Nabairen fenomenoak hor jarraitzen duela, bi legealdiren ondoren abertzaletasunaren eremuan lehenengo indarra da. Egia da Bildu pentsatu baino gehiago hurbildu zaiola, eta bueno, hausnarketa gisa behar bada abertzaletasunari geratze zaizkion hausnarketa interesgarriak aurrera begira izan daitezke, ba, bueno, batetik pentsatu behar duela ea metaketaren bidea jorratu behar duen, eta orain ikusi da metaketaren bideak ematen dituela emaitza onak, hori Bildu da, baina bestetik pentsatu beharko du baita ere ea aurrera begira nola konektatu behar duen hain abertzale, ero hain euskaltzale, ero baskistak izan daitezkeen zenbait sektorerekin hain zuzen UPN-ek kanporatzeko. Eta hori erronka da. Bestetik, prozesu honek eta hauteskunde guztiek daukaten beste ondorio oso nabarmena da, bake prozesuari dagokionez dakarten bultzada, ez da? Hasieran aipatu ditudan arrazoi nagusi hoiengatik, eta bestetik, ba, bueno, PSOEk Madrilen zerbait nahi badu, orain dalako momentua hemengoari bultzada emateko. Zantzuren batzuk behar bada ikusi daitezke, Bilduren legalizazioa bera, orain datozen hilabeteetan etorriko da sorturen legalizazioa, eta bueno, irakurri ditugun filtrazioen arabera, posible da baita ere presoen munduan lehenbiziko mugimenduak ematea parok doktrina dela, eta Ezkerra Abertzaleak eman ditu urrats desente dagoeneko, eman beharko ditu baita ere askoz gehiago, baina uste dut momentu honetan PSOEk ausardia izan behar duela eta behingoz hemengoari heldu, bake prozesu sendo bat eraiki eta gainera baliatu hori, ba, bueno, Madrilen irabazteko, naiz eta hori oso zaila izango duen, baina hau beste baza bat gehiago moduan baliatzeko.